Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Vale, ya está. Vale, zazpigarren atala, zazpigarren gozamen, eta oango honetan, bueno, aparte de ditugun koloriak, Bai, egia esan nahiko castellanoa gaude, ez? castellano goz, Katalunia, bai, katalana gea, baina, bueno, Jura, izan da nahi gabe, derrepente batu gea da, ui, bai. hola zoz jantzitxak, bai, Bai, bueno, quedan kolorea dira. bai, ez diogu koloriak, ezin dugu kolore batzuk, asoziatu eta hori ja da. bakarrikan... ezin da hori pasau, oza, hori gestionatzen ikasi nik biogu. uste dut, bai, gure gaurko gesta izan da zante Hori da. abertzalean ikuset, ez? Totalmente, asoziazio hori zutitzearen. hori da. Bai, eta Iker gaurko atala da gaixa, hola, principala nostalgia. Zuoz, bazea nostalgikoa? Oso, Oso? bai, oso. Egixe esan ezatzu pedatzen izatia. Ja, bai, baina, a ber, egia da, naizela jende asko bezala askotan nostalgian hiltzatuta bizita beti da, en plan de, bueno, pues, ya está, aurrera. Baina baitut nik nire momentu nostalgiko hiek eta asko, eta ustez ezkit de hecho izitzanik. Da, bat dizu tristura puntu hori, baina baita ere, zer polita da, ez dakit, nostalgia daka zer imaginatzen astea eta gogoratzen astea iraganeko kontakizun eta pasartiek, zer polita eta adiktiboa badaka. Nire gustatzen zait beti, asko. Bai, ni super nostalgikia nahi esan, Zuri bai, brete pega. Eta urtiakin nahi konturatzen gero eta geixo. Osea, usted lehenen itzala inbeste, eta oain urtiakin geixo baloratzen momentuak, bai, momentu, presenteko momentuak, esatetela, badakitz, hemendik denbora batea, hau faltan botaketela. Baina baitxa atzea behi dauta esatet, joselako ondo nagoen momentu hortan ere orduan. Nahi, konstante, ez da nagoela denbora dana, como negatiboki hartzen de, momentu honetan, zelako ondo nagoen nahet bueltau, ez tenien bueltau, porque momentu bakoitza diferentzia da, hori da. Baina, bai dakat puntu hori de, badakitz faltan botaketela, edo badakitz, honen momentuak akordauko nahiela tezangetela zelako momentu politxak. Askotan, eske hori da, jende oso nostalgiko gara hori da, azkenean bizi dela beti hiltzatuta iraganeko kontuetan, eta egunerokoa bizitzea zen dela, azkenean, etorkizun batean nostalgiko izateko momentu hau bizarra, zure bai, orduan hor dago dikotomia hori pixa komplikatu dena. Baina, bueno, nik uste nostalgia bizi behar den zerbait dela, ni nostalgiaren partaidena izguztiz, baina kontuan eukita nostalgia sortu behar ez dula, eta eraiki behar ez dula. Hori da, ezintzen denbora estankauta gauza baten, sortzen zozen momentuan, urrengo etorkizun bateko, nostalgia sortuko egun hori. Zuko bezala, nik ez ziur urte mendikan urtatzen zara, nostalgia askorekin horretuko ditugula une hauek eta hilabete hauek, seguro. Ez que badakitz, bai, ni Donostin bizitzen, resaka pasa, eduki sortzaiok, oain momentan bizitzen gozen dana. Bai, hori gatuko da hor, eta izango da guzkurezaren parte, eta... Beti akordauko geha. Bai, eta abuelo zorita izan da, zure bilo goit izango dira, ni Donostin bezien eduki sortzaiok. Bai, hori da. Atxona, zer da hori, tio, zer da hori? Móvil, mierda, el móvil. Hori da. Bueno. Bai. Gai honekin hartuko gaurko atala, eta, bueno, hain gure ataltxoa pasauko gea. Drama eta... Kuriosidadeak. Toma. Vale. Da nire oango dramia da, bueno, dramia baino geixo da, gestio faltia. Vale. Gauzia da, bueno, udia aiatzen do, eta zer do pasatzen, udia aiatzen dagoan enean, udako parrandak datoz. Bai. Ze pasatzezat, azken urtetan, udia lanian pasaudet. Aurten berdina pasauko zat. Eta orduan, gestion hau biet, lana eta udako parrandak, parranda batzuta jau alizatia, lana etxia gero ganoraz, ez dakize, hori dana gestioa. Eta orduan, honeitxio, karri dut nire udako parranda biharrezkuak. Bueno, guztiak zait. Hau izango da, nirearen oso diferentea. Azkenean, zu mutrikuara izan da, zure festak inguruko 50 kilometroko, ez? Hala ere, aurten kontuan eukitza Donostin bizi izan nahiela urte osoan, adibidez aurten Donosti sartuko da nire planetan. Hori ban komentauko izut. Lehen azten da San Juanak. San Juanak beti izan dia Ibarren, niretzat, baina azken urtetan pasau nahi arrasatea. Gero dator Zapato Azule. Zapato Azule, ondarrun, sin falta, ezin etez falta. Nera eta ondarrutarra, baio onbiar nahi. Gero, ja, Uztaian sartzen, Uztaian San Ferminak. Ni San Ferminak beti, Iruña.
baina baidakat gogua lezaka Ez zea probatzeko. hori inoiz. Enaion lezakan. Nire ustez jendean asalatuko da, Iruña hobea da, baino lesaka egin beharreko zerbait da, eta Bai, nik uste ez? pena benetzen dira. Ni urte askotan joan naiz, eta... Bale, omen da bai, garria. igual aurten lezaka Bat da jo beharko nahi, Nik baina egin bat nuke eta bat. Lesaka, lo, Iruña, Ostra, palite dontzen, Bueno, baino... hau dana lanak lagatzen baigu. Bai. Baina nire plan perfecto dudako hau izango Vale. zen. Jagoz, eza Oraintxe, ustaia... zoaz lau parrando eta pasaberria bi aste. Osea, te sale a 2 por semana oraingoz, estadistika. Bai, perfecto. Ni botatzearren, Bai, bai, Bai. hola da. Ritmo bat Bai, bai, eta egon pixkat porque ustaian sartu geanez, Sanferminak eta gero datoz, Mutrikuko jaixak. Datoz Euskal Herriko jai honenak, malenak, madalenak, beste leku batetan Mutrikun malenak. Egon nintzen, Bai, duela COVID aurreko udaran justo, brutal. fijo Egarri ongo zian bazenun. kuadrilla egunean, gu ertetzen ez gean egunean, bai ertetzen gean. Bueno, vale. Ez baina, eske etortzen da kuadrilla egunean jendean orduan, urrengo etortzen bazea beste egun bat Aurten izango izut. saiatuko naiz joaten. Dale, ba izango izut egunetan etorri, Perfecto. egun on bat. Ta sartzen gea abuztuan. Abuztu hasieran dia Gasteizeko jaixak. Bai, Baina- Virgen Blanca. Bai, hori da. Baina, inozen nahi Gasteizeko jaixetan. Zeni justo abuztuko lehengo asteburu horretan, juten nahi festival batea deitzen dana aurreko urtean junitzen eta urtean nijo ere Sonorama. Do Aranda de Dueron, eta da nire ustez munduko festivalik onena. Orduan, abuztuko lehengo asteburuan horra jongo nahi. Bai, beta dut ez, baina. Vale. Eta ja, urrengoko astian datoz, Andramaixak, Ondarruko jaixak, Eta Donostia Gazte Nagusia. hortan nijoa. Ah, vale. Niretzat beti izan dira Andramaixak Ondarrun. Edo Atxabaltan bertan ikasten noan nioen. Baina beti izan da Ondarrun. Orduan, Ondarrura jun izan nahi, baixe egunero. Orduan, aurten, gogoakat Donostikoak ezautzeko zen nahi hon inoiz. Bai. Orduan, igual ainget Ondarrura egun bat edo bi, eta beste pare bat Donostin. Ondo, Orduan, probatu behar da. Ez bai. da inungo marabila, baina... Hori izan die ere, baina bueno, Baina, bueno, Donosti da, portuan da, toki spot polita da. Donostiarron bat bezala, Eta zuia irian barne izateko, nik uste hori da. inbarrezu hori. Orduan izango da hori Donostiko jaixak, eta gero ja, gero Bilboko jaixak. Zutan joan behar Ostra. gau batean, eta ya que estamos, echaremos moda juerga. Hombre, Perfecto. orduan, horrarten ere Euskal Herriko udako parrandak. Bueno, antolakuntza inakaz, orain da, lortzen zuen Festival. lanatik A eskibatzea ver. eskibatzea hortako. Bai. Ba, nik, nostalgia, ez? Zer esan nahi du nostalgiak? Dena dakagun nostalgia, hemengo guztiek bizi dugu nostalgia, Mhm. esan dugu maite degula gehiago edo gutxigoz bizitzako guren arabera. Bai. Nostalgia dator griegotikan, Ahí va. esan nahi dula, nostos, dala, regreso a casa, etxera huelta, eta algos, dira dolor. Osa, zehazki esan nahi duna da, etxera hueltatzeko gogoengatikan dakazun mina. Hori esan nahi du nostalgia vale. hitzak. Orduan, azerzio hori eman dugu itzultzea etxera, Ja. ez da izan behar etxera literal. Gaur Bai, egun da best- etxera lekua, zorion txu izan zen toki hortara. bai, pixkat, lekua, pertsona batzuk, Bai, egoerak. Bai. Eta nostalgiaketak arazoa da, egiten duguna askotan da iragana politagoa zana baino, ez? Nik esan ditut hori askotan, nik ere bai nire horitzapenak Bilbon egon nintzen ikasten, eta ez nuen aprobatzen ez da bat. Eta nago sufritzen askotan, Gera nula ikasten ere ez baino. Nik dakat horreitxe bertan, horreitzapen hori oso idealizatua, eta berez, ba, igual ezan inbestenako. Horreitzaion Rossi Retrospection. Retrospekzio La Rocha. La Rochtua, digamos. Hori nik asko egiten den zer bai da. Bikote horiekin bai, bueno, osea, gorroto bat momentuan igual edo bukatu zen Fronto Kristona, eta handik urte betera, idealizazio bat. Ez que hori pasatzen da, Zerrek laguntzen du nostalgia hori berpizten? Bai, osea, ze gauzekin zu uste zu konektatzen dezula nostalgia horrekin? Ze botoi daude? Rekonetzen zaitula... Neri kantak adibidez, musikiak askotan etxeitz lotzia, porque momentu horreta eramateitz. Bai, musikak... Argazkixeak. Sistemak, musika abesti batek asotan aldizu konektatu, abesti hori entzutean, goazen abesti hori nun entzun zenun, ez da, ze tokitan, eta egiten zu konexio oso zehatza, eta oso zizikikoa segundu batean, ez abesti entzun, eta wow. Eta eraman etxeizu. Bai, ni adibidez, tokatzen naiz, zetan garen abesti hau Mala Mujer, ez dut emagoetzan, nik batzen naiz, degoela Mala Mujer entzuten, kuadrillak jo gainera salauera, 18 urtekin, eta batzen naiz, ze kaletan, batek atrazuna mobila, no seke, eta batzen naiz hortaz, eta entzun genuen behin bakarrik egan, eroitzapena zuzenean. Ja, horra dua, que fuerte. Konexioa dijo horrekin, dala, hostia. Gero bai, usainarekin, askotan, bai, efekto pros
deitzen zaio. Horri, Bai. hola ditzezako? Bai, ze... Usainana... filosofo zientifiko frantses batek esan zuen berak Proust ditzen zen, eta bera Madalena bat, usain zu Madalena espezifiko bat horitu ziola bere amonarekin zegoen bere etxean, eta zizen hori ikasten, eta konprobatu zuen badakala... Zentzua dakala, bai pasatzen da. Soinu, usain horiek horrekin konektatzea. Asistela pixkat hori aztertzen nostalgia, eta hasieran uste zuten gaixotasun bat zela. Osea, nostalgia termino mediko bat zen hasieran. Uste zuten zela soldaduak gerrara joaten zienean, etxetikan urrun egotegatikan gaixotasun bat hartzen zutela, zela nostalgia ban ziotela, eta gaixotasun horregatikan berez dutzen zela benetako gaixotasun fisiko bat, eragiten zuela insomnioa, sukarra eta eriotza eta guzti eragiz ezakela. Orduan, nik zaret, egun batean nostalgiko balin bagaude, igande batean nostalgiko balin badetxean, triste, negarti eta makal, ez gaitezen kulpabilizatu, 17. mendean esango zituelako gaixorik zaudela. Así que... Hala izan gaixorik egotea. Lasai geratu etxean, eta disfrutatu bizitagoaz. Hori da, nostalgia hortaz, eta jarraitzu. Beti, tio, beti jarraitzu, da, egunero presentia bizi behar da, eta eski benetan... Eta nostalgia sortu, usain berria, musika berria, jende berria. Egoerak, historixak. Hori da. Bai. Ondo, gomen pasako gure kolaboratzaileakin. Berez hori, kolaboratzaileak dut bezan, baina ez dakik kojones ez duen dipoa. Ez da gertzen, memoriagoa zain, eta ez dakik nunca. Ni txarreria freskue, txutxeak, goxokiak, nork nahi du txutxe bat. Bai, Tori, nork nahi du txutxe bat. Bai, Tori, txutxe bat. Epa, eskaintza. Resaka pasako ikusleentzat eskaintza berezia. 2 piruleta erosi, 2 eraman. Ni trampa, ni karton. 2 zumak onartzen ditut. Hitz egin duzuen nostalgiaren inguruan, eta gaurkoan txutxeen inguruan hitz egitera nator. Zuek txikitan txutxeak jaten zenituzten? Bai, zalean izan. Zuen gustokoenak, aber? Olagarratxoak. Olagarratxoak? Eta Coca-Cola txikitxoak. Eta? Coca-Colak. Eta zurea? Niriak ustez mitiko fresa honek. Nire gustukoena marrubiak. Berdinak. Zuk zer esan duzu? Marrubiak, bai. Bueno, nostalgia, txutxeak. Hasi nintzen programa hau, teleskopio batekin, eta orain txutxeroz jantzita, eske... Joan zait kompletamente. Dago inorzure baina, Ari zareten monstro bat elikatzen ane. Bueno, gaurko sekzioan, txutxeen inguruan hitz egingo dugu, ze nostalgia, eta askorentzat txutxe bajan da, bere infantziara doa, ez da zuzenean, ez da? Bueno, txutxe bajan eta esaten, zondo pasatzen nuen ere lagunekin parkean, txutxea jaten, joan naiz. Donostiara, beste behin. Donostiako kaletatik Kotxaua Donostiako herritxarrak, vamos. Sortiedunak Miguel egin kontatu dienak, Hori ere gisa da. Sortiedunak, hainbat iritzi bildu ditut, eta gainera adi, ze kolaborazio berezi bat. Bueno! Nire reportajean. Bai. Kolaborazio berezi. Elkartzen dutako bat, berezia dela diozu. Bai, nahiko berezi. A ber, nik hori ikusina, Bueno, lehenik nire reportajea aurkeztuko dut. Txutxeak, nahi alduzu txutxe bat? Hona hemen nire txutxea, nire gaurko erreportajea. Tori! Berria topatu dut, orain goxoki saltzailea naiz. Nork nahi du goxoki bat? Nina txutxe bat. Barkatu? Eskaintza, 2 piruleta erosi 2 eraman. Begiratzen didazunean. Batzuetan ikutzen didazunean. Zuei goxokiak gustatzen zaizkizue? Ba, asko. Zein da zuen gogokoena? Arrautz frijitua hor. Arrautz frijituak? Kilo bat. Beitu, justu harrapatu ditut, goxokiak jaten markarik ez mesedez. Nire olagarroa. Ositos jaribo edo goiak. Andoni Brun zarazu? Batzuetan begiratzen didazunean. Tori goxoki batzuk, hartu, Ba! Eskaintza! Pulpos. Bai, olagarroak. Bai. A ber, Andoni, zuri goxokiak gustatzen alzaizkizu? Ba ez, baina bueno, batzuk bai. Gimnasioa ikusten da. A ber, Andoni? Ai, irekia otxori, ai. Goxokiak gustatzen zaizkizu? Bai. Bai, asko? Bai. Marrubia.
Baina, zein da zure gustokoena? Bai, karameluzko, osea, Karameluzko karamelua. Bai. Karameluzko karamelua. Bai. Xuguxa. Giltz, garratza. Garratzak diren giltz batzuk. Zuek normalean jaten aldituzue goxokiak? Ez. Ez? Bai. Ze esan gezu Regimena, mesedez. Aia. Ami esker, Andoni Brun, ea noiz etortzen zaren resaka pasara? Bueno, nahi dezutenean, hortxe egongo nahi. Urrengo, denboraldia, nerekin, zoragarria. Zuek dieta mediterraneoa ez egin. Jango xokiak. Resakan pasan egongo naiz zuekin hitz egiten eta osasun Bueno, zer iruditu zaizue? Baretzat, Baby, espektakulu. you're nothing now. Nere bihotza apurtu duzu. Hartu maleta ez dizut ez. Itxarongo. Andoni Brun, abeslaria. Eskerrik asko nire reportajean parte hartzagatik eta txutxen inguruan bere Iritzi iritzia xumea plazaratzea. Bai. Ostra, oso onak, Astez, zure bideak Bai. Hobetzen duaz, dudagabe. Eta Ari zarete zaila moztu. ematen du, Bai, ni bakarrik imaginatziak inzu Donosti txikan, hola jantzitxa, kamara batekin kantatzen, txutxek, Bai. ze pasuzatzu, piroleta jauzizatzu lau Bai, eta gero emakume bati eman nion eta esan zian, están rotas! atea! Aizu, eman dizut! Ostia, gaina erregalauta eta kejatzen, Hombre, eta txutxeak banatzen, hori da, poza banatzea eta ilusioa banatzea, Gauza gutxi gehiago, ez? Netzat izan da... Bai, impresionante. Ni, Baina lortu digu urrengo urterako elkarrizeta bat. Andoni, ikusik keu. Hori kexnatuko dugu igual. Bere guaz, nahi dezutenean, nahi dezutenean. Ez dakinik, baina, ikusiko Eta da. hori, Bai. nostalgia banatzen Ibiz, dira? hori da. Eta jarraitu. Buah. Nostalgiarekin Jarraitzu, hola, nostalgiarekin Mikel. zaudete, bai. Horretxe bertan. Bai, oso nostalgiko goz. Bai, nire azken Bai. kolaborazioa. Egisa da. Denboraldientako azkena, baina urrengoan denboraldian Hori da. Ikusiko dugu. Hori da, Oso urrengo abertzela agenda etortzean. asko dauka. Moztorra Ez. Ba, Mila Oso esker, ondo. ea Mila esker, urrengoan Mikel. zerekin etortzen naizen, auskalo. Azaber, zuri zaututa, Auskalo, adi Ezin da. Donostia, Bai. Ez daitezela lasai Adi. egon, ze... hori da, adiz, bai, hor jarraitzuko Mikelek Barkatu. berdin. Oain berriz, pasoko zea kazetari independentia izatea. Edo, Bueno, ni naiz independentea dirua ikusten duen arte. Vale, bueno, kontratu on proposamenak- bat ikusten baldin badut, Afiliatua. bai, a tomar Vale, por culo vale. independentea. A ver, zentzorretan baina. super ondo, Mikel, ba, placer bat. Placer bat zuei. Mila esker, mila esker. Bueno, gaurkoan, gure zazpigarren gonbidatua, Hori da, musikoa, musikarixa, bai, antibotarra, ere, beste gauza asko, Bai. berak kontatu bezikun oraintxe bertan, bai. gurekin, Mr. Lukel. Kaixo. Eskerrik Zelan? asko, placer bat. Ondo. Ondo. Berdin, Bai, berdin, tío. ondo. Zu gaur, Zura. rezakiakin, Ez, gaur justo ez. gaur ez. Gaur justo lase. Sorte dun. Bueno, gu ere gaur, Bai, egia da, justo gaur bai. Gaur, Ga- hau denak ez zurua da, gaur. Bai. Bai. Gaur rezaka pasa, bueno, Beste bai. kontzeptua geratzen da, eta Bai, jazta, eta beste jazta. gabe. Vale, eta jakingo zu dakaula gure rezakakita. Ze ekarri diguzu gure rezakakiteako? A ber, ja, aukera guztiak kendu izkiate. Vale, Edo asko behintzat. bai. Jateko zerbait manta ez dakize. Horren, jarri naiz pixkat Doraemonen papelean. Eta ekarri dut, bueno, a ber, jendeak gorez ezautu. Bueno, a ber, hau da, launchpad bat, tximaz, hau sakatze zuela eta ititu soinua. Hemen jarritut soinuak. Vale, Horren garo, igandean esnatu zea, berandu, bai. sofa motatzea berriz ez ezu zerriten. Eta repente, etxeko norbait galtzizu, indezu hau, eta, karo, etxeak aurreka jarritzeu. Bai. Zuk ez. zuk ez, baina. Orduan, erantzun batzuk, simaz, gratuitut, adibidez dela, erantzun batzuk, Vale. adibidez, bai, ez. Ni de koña. Ez dakit Eman, bai, ez. Buah. Emango urbaso bat, mesedez. Emango urbaso bat, molestatzen zaituzte pixkat, Utzi pakean? utzi pakean, Ibuprofena nun dago? ibuprofenoa, Oso ona. simaz, eta lako gauza, sartu txorra batzuk. Oso ona. Ez, beretan biharrezkoa, biharrezkoa. Igande testa da simplemente galdera batzuk, Bai. eta lehenengoa da ia zela duan zure igandia gaurko igandia. Zebuz. Goizean ondo, oza, goizean oki partio bat. Ez que nik, oza, azte bukaretan nire emozioa dira partioak. Guau. Orduan, goizean irabazi Hmm. oso ondo, eta txalean gero hain galdu partio bastante garrantzitsua eta pixkat bajona handit.
beste igandetan zelakoa zea normalian. Osa, resakakin edo gabe, aprotxatze pixkat deskantzatzeko asteko traia guztiaz, eta, bueno, gero ez balen maukat partidorik, bai gustatzen zaitela igual lagunekin gelditzea zeo hartzeko lasai, baina, bueno, lasai. Osa, nahiz aztoratzen kristonare bai igandetan. Udaran igual gehiago, baina guainola... Ez dela, igaldengo dizu zazpita mendira eta... Hori ez. Ez gara pasauko, Bale, esan dezu hori dana, baina zein da zuretzat igande plan perfektua. Ola bat, orokorrian aukeratzeko, zer da zuretzat planik onena? Gustatzen zit planak itea. Orduan, esnatu ordu on batean deskantzatuta, marterdi amaika... Eman pasira bat ola, ez dakit ondarretara jeitxe ola, o mendira igual, baino ez goizeko zazpitan. Gero igual zehose jan, kroketillaren bat, o tortilla pixkat o zerbait, bazkari desente hon batine bai, oza, landu pixkat, ez pastaseko bat hori da. Eta atxaldean bai gero telebista eta ikusi pixkat, eta gero atxaldean berriz bostetan hola berriz jeitxe lagunekin. Kargasi. Baina bai. Nik ekarri ditute ben bosta besti, eta aipatuko dituta bestean izena, eta artistan izena eta dena, eta jarriko pixkat, eta ez bat horazo ez ze urteetan kanatu zen, zu bere dute. Irabazten dunak, txalo bero bat, grabatu du, bale? Bastante injusto irutzen, zaten. Bueno, zu musikoa dako, baina horrek ez du... Vale. Musika hor. Baina nik fijo ipinizunak ez dakitxela. Bueno. Ez que badakitx fijo. La oreja de Van Goghen, Rosas. Hola, ez duten abestia. Día de esos en que suelo pensar. Amaia da. Día menos pensado. Ni idea. Adibidez hor, jakindan lehiri da Amaia dan. Hor ja horregatik. Horrengoan, anek eta gero zu bota. Zeba, hola. Ni nahi zeben epailea, nik era. Vale. Igual da burrada bat, baina esanget 2005. 2005? Nini joan zeta 3 lau itxoine, 4. 2004? 2003 puntu bat da gerra! Hombre! Don Omar eta Lucentoren danza kuduro. Vale. Buah! Hau nahi izan ezan. Hau gezkin dut, 2012. 2012? Nian mar noien ezatea. 2010. 2010! Ez que pentsa bide tipo... Amar pedazo. Ez que zu dantzatu zu trampa da hori, Claro. Baina nagizan noiz. Benetan, daka 2010ko vibes. Justo, venga, hombre. Txin mafiaren gazte arruntaren koplak ze urtetan atera zen. Nik hau guztetan asmatuko etela, Nik ez. 20. Bera 2020. 2020 edo igual 21... Nik 20 izan dut. 21 aldatzeatik 21 izango da. 21 izango da. 2021! Bi bat. Faltazkigu azkeneko biak bakarrikan. Nino Bravoren Un beso y una flor. Vale. Ez que nila ainatzea... Pelipleak bixa gehiago. Beren zait ze iritza den, nik esan bat fetxa hau, esan dezu titula eta artista eta fetxa hau zait. 1985. 1985? Baina ezagit, osea. 70 esan get. 1970? 72! ¡Qué fuerte! Osea, oso zarra. Bibi guaz. Bibi, nor nahi du lehenengoa dantzur orain? Arri, batera. Arri. Toma! Doctor de Soren, corazón de tango. Dale. Buah. Bai. Ez que burrada te esango ez fijo. Ja, ez que fetxa ez da erresa, Osa, besteak ez dut ditut baina fetxa... Hau super zaila da. Ni idea. Burrada, 2008 ezakit. Bani 2000 esan get. Irabazte zu, pero por del nivel, 1900 da, 99ko. Nik irabazte orduan. Bai, 3 bi. Irabazne. Ez da feo, no? Igual invitau la gabeazako irabaz. Hori konzatea, oza. Ja, igual zerixui hartu dut. Bai. Vale. Ona, gustau izan. Uste noan bastante, errazo irabaziko zela. Gonbidatu aldezu gaizki utzi, bai. Bueno, ez da patatzen lukatzu. Bakarrik, ez da kondo bizan, ez da ondo. Vale. Hogain emateu aukeria promo etxeko, nahi bazu. Bai. Bueno, ikerretan ekin nintzen nuen nautila. Atear nun albuma berez bakizu udara ingururako. Baina, bueno, ondi atzerapen batzuk eta eraki genuen urrira ino luzatzea. Udara hasteko edo single bat daiatako egula. Ez dakit esan, ez? Osa, nik erakitzet ekolagoa. Esan, Kiliki eta Silbitoko ekainekin.
Baina den kolaborazioa Euskal Herri mailan eta izen aukate eta talo hacen muy bien. Así que, bai. Ba, kontuan euki Qué hau, guay. Osea, puntatu dizu hau. Bueno, orduan badator temazo bat. Bai, Udak- bai. udako- Nik seguro erreko detena. Bai, nik ere entzun get. Kilikiren oso zalea. Bai, oso... Biak batera ja. Eta ekain ere. Bai, ekaine, bai, Mm. así que... Así que pinta hona daka, Bai. ikusiko hori eta gero urrian ere, aber Hori da. diskua. Bai, Osea, Bai, que bai. horixe, beste gabe honekin bukatzeu, bai. plazer bat luken, Berdin. mertzi etortziarren, eta honekin agurtzen gea. Eskerrik Bai. asko orzosten da, noi, bale? Musu, mila esker. Eskerrik asko. Resaca pasa, resaca pasa.